Kaixo ikusentzule, gaurko gonbidatua futbolaria dugu eta gaztea bada ere, egin du bere ibilbidea dagoeneko, lehenengo pausoak eman ditu goi mailako futbolean ere. Mariasun Quiñones Hondarribiarra dugu gaurkoan. Kaixo, Mariasun. Kaixo. Bueno, bera zu Hondarribiarra sortzez, pentsatzen dut han hasiko zinela futbolean ez, gero itzengo dugu pixka bat aktualitateari buruz, baina momentuz egin dezagun begirada atzera, eta hori, Hondarribian hasi zinen futbolean. Bai, Hondarribian, aizpakin eta familiakin, ez? Azkenean, hasierako pausoak beti dira, Hondartzan, ez? Puntaleko auzoan, edo eta lagunekin. Eta gero baita ere, lehenengo futbol taldea izan zen Hondarribia, eta polita da, ez? Azkenean zure herri xumean hastea eta gutxinaka goraka jutea. Gero, Irunera etorri zinen ez, Mariño elkartera, han egin zenituen urte batzuk, eta oroitzapen politak pentsatzen dut, ez? Bai, oso polita. Azkenean lagunak egiten dituzu, ibilbide oso polita da. Azkenean ez dire momentu erreixak, ez? Hor, 13-17 urtera arte, ez da, eta erreixa ez, eta, nera bezaroa pasata saltoi gero errealea ematea Mariñori esker da, eta urte horiek oso oroimen onarekin gogoratzen ditut, beraz ezin dut ezer txarrik esan. Gainera, igoera ere lortu zenuten, bigarren mailara, gaur egun berriro jaitsi zen Mariño, baina, egin zituen 2 urte hor bigarren mailan, eta zuek lortu zenuten igoera hura. Oroitzapen ere ona ez, zuretzat? Bai, azkenean esan dizuana ez, gutxinaka gora jutea zen helburua lortu genuen, polita, baina baita ere zaila izan zen igoera hori, orduan are politagoa ez, ikusten da orain, lortutakoa lortuta dagoela, orain sortea bidaldi Mariñoko neskei, eta, lehenko honen jo nintzen ikustera partiu bat, eta oso ondo daude, egia esan, ea igotzeko aukera duten. Nola iritsi zitzaizun Realaren dei hori, oso gazte zinen oraindik 17 urterekin, baina nola jaso zenuen deiura? Errealak egiten du teknifikazio moduko lana, ez azkenean elkartzen dituzte jokalari gazteak, eramaten dituzte zubietara, eta han bertan egitu dute lana, entrenatzen dute, eta poliki juten dira deskarteak egiten. Eta nire kasuan, ez dakit, azkeneko urtean ni fitxatu aurretik, ia astelenero juten nintzen, eta baina hala ere sorpresa izan zen. Azkenean ez dezu espero, ez? Zu lanean zabiltza. Lana baino gehiago disfrutatzen. Azkenean guretzako kirola da eta disfrutatzeko momentua da. Eta are gehiago momentu hartan duela 4-5 urte. Orduan momentua ez dakit, dei bat jaso nun, Realetik. Lehen da bizi Mariñoko presidenteak deitu gintzean, Javierrek, eta esan zian Garbiñekin Realeko orain direktora deportiba edo kirol zuzendaria. Elkartu behar ginela, eta restaurantera joan ginen, bilera bateko genuen, eta proposatu intzian, ea Realarekin jolastu nahi nun, hurrengo urten, eta bai, noski, azkenean egin beste lan egin ondoren, eta ametxori hola plasmatzea, ez? Pues oso polita, oroimen politena. Alde handia pentsatzen dut ez, Mariñotik, badakigu elkarte txikia dela, eta handik Realera, diferentzia handia ez, eta zertan antzematen da? Bai, azkenean kluba handia da, ez? Bai, fisioak, langileak, entrenatzaileak, denak oso profesionalizatuak daude, ez? Azkenean hemen denak jartzen genuen gure alderik xumeena edo humilena denentzako berena izan zedin,
baina han bai lana bezala hartzen dugu, eta hoberena espero dugu Errealentzako. Eskudua lehenengo dago, irudi ona eman behar dugu, eta gure jarrera ona izan behar da. Azkenean gu ere eredu gara, eta lana oso serio hartzen dugu. Disfrutatzen dugu, baita ere, azkenean futbola da. Baina bai bakoitzak baduela bere errola eta bere funtzioak betetzen ditu. Azkenean fisioa da, eta bere lana kristonona da. Medikoen zerbitzua ere Mariñon etzeon, eta Errealak hori kriston saltua da. Medikoa eukitzea eta zuri arreta prestatzea egunero, zer behar baldin badezu edo zertan lagundu baldin badezake. Orduan, hoxe, azkenean dira detaile txikiak, klua handi bat egiten duena. Zu atezaina zara eta prestatzaile onak erukiko dituzu Realean, ez? Nola uste duzu aldatu zela zu atezain moduan, zertan hobetu duzu bereziki? Bereziki nik uste burua aldatzen dela, ez? Azkenean urteak pasata pixkat handiagoa sentitzen zia, ez? Ez dakit, burua klik bat egiten du eta ez dakit, ilusio ez gehiago, zen ilusioa beti hortxe dago, baina lana hobeto egiteko mentalitate hori sortzen da, ez? Eta erantzukizuna handiagotzen joeten da. Azkenean txikitan edo 17 urtekin Errealera iristea amets bat da, eta orain ametsa izateaz gain erantzukizuna da guretzat. Eta fisikoki, teknikoki eta taktikoki entrenamenduak oso nahi dira. Azkenean egunero hortan lan egiten baldin baduzu, erreixa izango da hobetzea, baina zure aldetik aldezun guztia edo dezun guztia jartzen baduzu. Bestela ezin dezu ez hobetu, ez aurrera jarraitu. Iaz urte bikaina izan zen zuretzat, gainera saritu dizute jokalari errebelazio sari horrekin, gero selekzioaren deia ere etorri zen eta pentsatzen dut oso urte ona zuretzat, ez? Bai, azkenean nire 20 urteak izan dira enmarkatzeko, ez? Esaten den bezala. Bai, poliki azten jo nintzen, bai egia esan Errealean atezainen entrenatzaile bat jarri zeguten guretzako esklusibo, eta azkenean bai krisik eta bainik hobekuntza ikusi dugu. Azkenean eguneroko lana hortan datza, eta profesional bat eta entrenatzaile bat zuretzako bakarrik baldin badezu, oso handia da aldea. Baina esan bezala urtea zoragerri juntzan, Eurokopara nintzen baita ere, eta azkenean bizitzen dezuna dira esperientzia desberdinak, eta gero bai etxean, bai kalean, eta bai entrenamendutan plasmatzeko ere, hori posten zaitu barrutik, eta gero egite duzu zuen, edo zure ondoan daudenak baita ere, zuta zerro sentitzea, ez? Eta hori 21 urteko neska batentzako, da gertatu altzaion gauzari politena. Aktualitatez hitz egin aurretik beste bitxikire bat, betidanik egon zara zure aizpa bizkiarekin ez, Mariñon ere bai, eta Errealean zaudenetik, ez hortik aurrera banandu zen dituzten bideak, eta okitu lehen urtean adibidez elkarren aurka aritu zineten, eta nolakoa izan da bide horien banatzea? Azkenean pixkat zaila, ez? Azkenean biak egon gara beti bide berdinan eta jarraitzen gara egoten. Azkenean elkarrekin bizi gara, baina bai bakoitzak egin duela bere bidea, ez? Futbolan jarraitzen dugu eta bakoitza bere taldean. Baita ere polita da, noiz behinka aurpegiz aurpegi partidu bat eukitzea, baina bai zaila, baina oso polita. Azkenean bera nitaz ikasten du, ni betaz ikasten dut, eta azkenean hortan datza futbola baita, ikasteaz. Bera gainera jokalaria da, eta ez dakit, ezaugarrien bat kontatzen dit,
edo historiotxoren bat. Azkenean nik ere ikasi dadila eta konturatu beharra daukat jokalariak ere asko egiten dutela futbolean, ez? Eta azkenean beti daukat atzezainen perspektiba hori, ez? Eta bera batzutan esaten, aldatu pixkat perspektiba, ze gehitu ingo duzu edo positibotzat hartu hortaz ere ikasi dezakezula. Eta azkenean hori esatea zure aizpak eta ez zutan pentsatzea ikasteko, pues, ezer gehiagorik, ezin dut esan. Azkenean berari eskertzea baita nagoen lekuan iritsi naizelako, berari esker, eta bidean nire ondoan eukiko nagoela. Hitz egin dezagun, orain bai aurtengo denboraldiaz, alde batera utzi dugu, eta egia esan, momentuz ez da ona izaten ari, Realarentzat, azaroaren hasiera honetan, oraindik ez duze punturik bildu, hasiera oso gogorra, ez? Bai, oso gogorra. Genekin lehenengo 3 partiduak oso gogorrak izango ziala, baina espero ez genuena zan gero ondorengo 4 partiduetan ez genuela punturik ikusiko. Orain tokatzen dena da lanean jarraitzea, jarrera onarekin batez ere, mentalitate positiboa aukide behar dugu. Bestela aukerak pasako zaizkigu eta azaro bukaerara iritsiko gera garaipenik gabe. Gure helburua datorren partiduko taldean zentratzea da, beraien ezaugarriak zeintzuk diren ikustea, eta hortik aurrera lan da lan eta 3 puntuen bila. Zein uste duzu dela taldearen arazoa, zer aldatu da hainbeste iazko denboraldiarekin? Zaila esatea, ez? Azkenean jokalariak ez ditugu asko aldatu. 2-3 fitxaketa berri egin ditugu, eta dirudienez ondo moldatu dira. Baina, bai kontuan hartu behar dugu aurkariak hobetzen doazela, liga handitzen ari da nabarmenki. Baina gu aurrera guaz. Azkenean ezin dugu eskusarik jarri, lan egiten jarraitu behar dugu, eta agian baliteke taldea partiduetan agian hausten dela, baina ez dakit, zehazki ez dakit zein den arazo, eta hori da azkenean gehiago larritzen duena, ez? Ez dakizula zein den arazoak ahalik eta azkarren konpondu ahal izateko. Orduan frogak egin beharko ditugu, eta poliki-poliki aldaketak egin, mugimenduak egin, eta ea giltzan ondoan ahalik eta azkarren aurkitu. Esan duzu liga handituz doala, dakigu, gero eta oihartzun handiagoa komunikabideetan ere bai, dirua ere, gero eta gehiago, baina oraindik ere profesionalizatea bintzate estatuan emakumezkoen futbolan zaila, ezta? Zu ikasle zara oraindik ere, eta zaila izan da. Bai, oso zaila. Azkenean profesionalitza hortaz bizitza eta horretarako bizitza da. Eta gure egunerokotasunean azkenean futbola sartzen da, bai, baina lana ere, ikasketak ere, eta azkenean dirua beharrezkoa da bizitza honetan, ez? Eta dirua futbolak ematen ez baldin badu, beste leku batetik atera behar dugu. Orduan, ordu horiek futbolari eskaini ordez, baita ere lanera, ikasketetara bideratu behar dugu. Poliki-poliki pausak eman dira eta pausak ematen ari ditugu, baina poliki doa. Eta azkenean, gu ez dugu nahi mutilen mailara iritsi nahi. Hori ez da gure helburua. Gure helburua da gure lana saritua ateratzea. Eta gaur egun batzuk agian lortzen dute, bai Frantzia, Estatu Batuetan, Alemanian, baina puntualki dira. Gauza puntualak. Eta hori da hobetu nahi duguna. Berdintasuna maila betera iristea, eta behintzat esatean eskak ere hortaz bizi dezakegula.
Zuk zer eskatzen diozu futbolari? Nora heldu nahi zenuke, zeintzu dira zure helburuak? Futbolari, nire helburua poliki-poliki hobetzen jutea da, eta hori behintzat betetzen nahi naiz. Baina bai hemen egonda, errealen egonda, selekzioan egonda, poliki-poliki pausuak aurrera ematea, ez atzeak ajutea. Beti ikasten jarraitzea eta helburu edo meta handiagoak planteatzea, ez? Azkenean orain gertura begira erreala gauden egora hontatik ateatzea da. Helburu printzipala hori da. Eta hortik aparteia, selekzioarekin bueltatzea, denboraldi ona egitea, naiz eta hasiera gogor haueki, eta hortik aparte ikasten jarraitzea. Akigu beti ere emakumezkoen futbolean erreferenteak direla beste herrialde batzuk, atzerrira joateko aukera ezakit buruan duzu? Ez, oraingoz ez, azkenean aukera buruan badago, baina, oraintxe helburua esan dizuan bezala lan egitea da, eta bai lan egitea, adibidez, horretarako, ez? Agian talderen batek, ni behar baldin banau, edo nik nola jolazten duan gustatzen baldin bazaio, paus hori eman alizateko. Azkenen ez da erresa, bai Alemanian, Frantzian, edo eta Espainiako taldeetan ere. Lana horretik egina eduki behar dezu. Azkenean, bai, fisikoki, teknikoki eta taktikoki oso txukuna izan behartzea. Eta hortan gaude, bidean gaude, eta ni oso konten nago, pausoak aurre eman ditut, eta hori da bidea. Oso ondo, hankak lurrean beraz, eta burua momentuz realean. Eskerrik asko, Mariasun, gurekin izateagatik. Mila esker zuei, gonbidatzagatik.